Fibibox Ponpelon gaude, zeinbait begirada Iruñari udalarte bilduman erakusketa aurkezten. Erakusketa honetan, Iruñaren inguruko edo hiriaren izaeraren inguruko hainbat artelan hautatu ditugu. Hala nola, Alde Zaharreko kaleak, katedrala edota ziudadela agertzen dira margolanetan. Margolanak hainbat disiplinetakoak dira. Egia justo pintura nabarmentzen dela, baina ere daukagu justo fotografia edota eskultura. Horrez gain, aipatu behar da belaunaldi ezberdinetako artistak hautatuak izan direla. Alde batetikan eduki dezakegu Jesus Basiano bat, baina ere artista gazteagoak, hala nola Lore Alfaro, Elena Goñi edota Dick Rekalde.